1963 urtean sortutako Euskal Eskola gara. Gurasoen Kooperatiba Elkartea eta Euskal Herriko Ikastolen Konfederazioko kide. Bi eraikinetan gaude, batetik Bazkardo. Bertan, haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailako ikasleekin. Bestetik Txistoki. Lehen hezkuntza, 3. mailatik 6. mailara, derrigorrezko bigarren hezkuntza eta batxilergoa. 2 urterekin hasi eta bigarren batxilergora arteko ibilbidea eskaintzen du ikastolak. Haur hezkuntzan, ikaslea, bere gaitasuna garatzen hasiko da 2 eta 5 urte bitartean. Etapa honetan, jakin-mina sortuko zaie. Sortzailea dela erakutsiko dute. Autonomia hartuz joango dira. Bere hipotesiak eraikitzen hasiko dira. Inguru hurbileko gertakizunei zeintzua bilatuko die, eta elkar bizitzan murgilduko dira. Lehen hezkuntza 3 ziklotan banatzen da, 6 urtetik 12 bitartean, eta derrigorrezko bigarren hezkuntza 2 ziklotan banatzen da, 12 urtetik 16 bitarte. Lehen hezkuntzan 5 konpetentzia nagusiak lortzen hastea izango da helburu nagusia. Pentsatzen eta ikasten ikasi, komunikatzen ikasi, elkarrekin bizitzen ikasi, norbera izaten ikasi eta egiten eta ekiten ikastea. Derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzean, konpetentzia hauek lortzea izango da helburua. Batxilergoa 2 urteko etapa ez derrigorrezko bat da. Helburu nagusia, ezagutza eta trebetasun batzuen bidez, pertsona gisa, nortasuna eta heldutasuna eskuratzea izango da. Gerora, unibertsitate ikasketa edo goi-mailako lanbide heziketa egin ahal izan ditzaten, prestakuntza egokia jasoz eta interesak bideratuz. Urtsintxa haur hezkuntzako ikas materiala da. Jatorriz euskaldun naiz erdaldun diren haurrak euskaraz eta kurrikulum bateratuan hezteko proposamena da. Aniztasuna errespetatzen duena eta jarreren hezkuntzarekin konprometitua. Eleanitz proiektua ikastolen elkarteak sortutako proiektu bat da. Ingelesa 4 urtetik abiatu eta derrigorrezko bigarren hezkuntzaraino lantzen dena. Txanela proiektua derrigorrezko lehen hezkuntzako ikasmateriala da. Haur hezkuntzan, Urtsintxa proiektuarekin hasitako ibilbidearen jarraipen modura aurkezten den proiektu honek, 2 etapen arteko zubilana batetik eta lehen hezkuntzako oinarriak tinkatzen laguntzearena bestetik ditu helburu.
Ostadar proiektu berritua, etapako kurrikulumaren kudeaketarako proiektu aproposa da. Arlo guztien trataerari koherentzia ematen dioten esparru teorikoak eta diseinu bateratua da. Ikasis proiektua norberak ordenagailu bidez ikasteko sistema da, eta tresna informatikoak, aplikazio informatikoak eta estrategia kurrikularrak uztartzen dituen multzoa da. Aita Larramendi ikastolak informazio eta teknologia berrietan oinarritutako irakaskuntza bultzatzeko helburua du, eta hainbat saiotan partaide da, ikastolen elkartea eta beste ikastolekin batera. Ikaspilota, soin jardueren inguruan euskal kulturaren esparrutik harturik dagoen hutsunea ikusita, ikastolen elkarteak ikaspilota izeneko proiektua garatu du, eta garatzen ari da etengabe. Gure ikasleek euskararen hautua egin dezaten nahi dugu. Horrexetarako sortu zen euskeraz bizi, eta horretantxe dihardu. Euskararen aldeko jarrerak sistematikoki landuz eta gure ikasleen komunikazio beharrak bete ahal izateko erabilera esparruak zabalduz. Eskolako agenda 21 guztion konpromisoa da. Ikastolaren eta haren inguruneko eta gizarte hobekuntzaren aldeko ekintza plana da. Sentsibilizazio eta motivazioa lantzen da geletan. Bigarren eskuko objektuen azokan parte hartzen da herri mailan, eta Ibaialde programaren barruan ikerketa lana egiten da herriko ibaia eta erreketan. Guraso eskolak hausnarketarako gune bat izan nahi du. Aldi berean, gai interesgarri eta garrantzitsuei buruzko orientabideak eta aholkuak eskainiz. Goiz txokon, goizeko 7:30 eta 9 bitartean, 2 eta 9 urte bitarteko haurrentzat zaintza zerbitzua dago. Arratsaldeko zaintza, 4 eta 6 bitartean, 2 eta 3 urteko haurrentzako da. Gutxienez, 6ko taldea osatu behar da. Aisialdiko begiraleak arduratzen dira zaintzaz. Jangela zerbitzuan, dieta orekatu eta osatuak daude umeen adinaren arabera. Dieta ezberdinak jarraitzen dituzten umeentzat menu bereziak eskaintzen dira. Gurasoei hileroko menuaren berri ematen zaie. Begiraleen laguntzaz aisialdiko jarduerak egiten dira. Garraioa, herriko urbanoak udaletxearekin duen hitzarmenaren bitartez eskaintzen da, ikastolako begiraleen laguntzarekin. Internet liburutegia zerbitzuan, interneten nabigatzeko aukera eskaintzen da, sarbide azkarrarekin. Ikastolako lanak egin daitezke liburutegian. Trikitixa eta panderoa ikasteko aukera dago Kristina Solano irakaslearekin. Astean behin arratsaldez izango da. Enjoy Englishen uztailean 5 urtetik 12 bitarteko aurrerek begirale natibo baten laguntzaz jardubera ezberdinak lantzen dituzte ingelesez. Bertso eskola, bertsotan egiteko eta bertsotan ikasteko aukera da. Ikastolak antolatzen dituen jaietan eta eskolarteko bertsolari txapelketan parte hartzeko aukera emango die.
Antzerki tailerrak antzerki munduan murgiltzeko aukera ematen die ahozkotasuna landuz. Eskola kirola, 8 urtetik aurrera, kiroletako lehen urratsak egiteko aukera bikaina da. Egiten ikasiz, irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Zu abeslari, ipuin kontalari bertsolari.